Umore labur, bada nazioarteko laburmetraien jaialdia, zinema jaialdia, barreguraren top jaialdia izango litzateke. Pasadan urtean geratu ginen gogoekin, eta gauza zen egitean nerabekin, gaztegunera etortzen diren nerabekin, horrelako proposamen bat estutzeko erlazioak. Taldetxo batekin, hastea lantzen gidoia, grabatzen, eta horrelakoak. Eta ez geratzea bakarrik egiten ditugun betiko tailerretan, egun batekoak eta horrelakoak. Gu nahi genuen hori, umorea labur lehiaketa denez, umorea zentroa izatea, eta okurritu zitzaien egitea, niri atxo gertatu zaidan hau, niri gertatu zaizkit askotan olakoak, orduan esan genuen, zergatik ez dugu egiten egunerokotasunean gertatzen zaizkigun egoera barregarriak edo deserosoak, gag moduan edo kontatu, eta orduan egin dugu nolabaiteko bilduma bat egunerokotasuneko gauza horiekin. Hasi ginen horrelako lehenengo bilera batekin, guztiok jakiteko zertaz egin nahi genuen laburmetraia, nerabeak pixka bat antolatu, ideia eta dana beraiena izan da, prozesua beraiena izan da, baina ni pixka bat prozesu hori gidatzen egon naiz beraiekin. Superondo, ze guztion artean parte hartu dute, ez bakarrik ateratzea tometan, baizik eta gero kamaratzean dagoen beste guztia, ezagutzea. Nire gaurko ilusioa helburua da, beraien lana pantailan ikustea da, eta jendeak barre egiten badau, eta barregarritzat hartzen badau, gu pozik nik uste dut. Bideogilea eta musikaria izan da, nik uste dut kultura beti dela herri baten arima pizten duena, ez? Berarlo guztietan kultura. Orduan, Arrigorriagak edukitzea olako lehiaketa bat estatu mailan nahiko esanguratsua, Arrigorriagak kokatzen du kultura arloan oso leku politan, ez? Da nik uste dut hori oso bultzatu behar ditugula olako ekintza. Gora zinema!